ateratzen zareten bakoitzean. Belarri jalen azkanteak aguantatzeaz kokoteraino zaudete? Jauek arrisko asko ditu, eta handienetariko bat belarri jaleak. Joateko esan, bultzegin, mehatxatu, neurri zorrotzen akartuta ere ez dago belarri jalea usatzerik. Baku daukagu konponbidea! Eta egia izango, Mary Jo. Bai, Donovan, belarri jaleak usatzeko produktu irauzkailea aurkeztu nahi dizuegu. Hona hemen zientziak asmatu berri duen maravilla. Edozen belarriri egokitzen zaion txilborreko ile pelotila. Wow, txilborreko ile pelotila. Eta nola funtzionatzen du ile pelotila horrek, Mary Jo? Ez larritu, Donovan. Oraintxe bertan ikusiko ditugu pelotilak zer eragin duen belarri jaleengan. Apa, pareja guapa, zer, musika disfrutatzen da, soñeko guapua, Zeda Zara, mis manukit, Guani dauka laguma kuadreiakoa, diseño esto dixo da Barcelona, tetxetxu soñeko batzu de seda, super guai. Goxoko, uaaaa, hori! Bagatu, argi zaixan gatu gazat da ezin iran dotxo altetila. Hostia! Txilborreko ile pelotila, belarri jaleak usatzeko onena. Ederraz bakizuna, Mary Jo. Bai, Donovan, belarrietako zuloetatik ileak ateratzen zaizkion bati, belarria jatea ezinezko egiten zaie belarri jaleei. Urteetan ikerketa lanetan aritu ondoren, gure zientzilariak ondorio honetara iritsi dira. Ona hemen edozen belarriri egokitzen zaion txilborriko pelotila zoragarria. Deitu orain eta doan beste pelotila bat eramango dizugu etxera. Bi belarriak babestuta izan ditzazun. Erosi oraintxe bertan, Belarri jaleak usatzeko txilborreko ile pelotila.